Eta oso profesionaletan eta ibilten zinenen, horretara, pelotara bakarrik dedikaten zinen, ezen duen egiten beste beharrik? Nik pelota ezbein horren ofizianetik da biharra. Bai. Da ni ama, goizin zazpiretago juten zen basora. Ni sekule ez dut, oindabizen modu pelota egin masake bat hartu gimnazio eta ni sekule beze. Ni sekule ez dut hartu masake bat, ez gimnazioa bizitau. Ni goizeko zazpiretago juten jaiten izen, da handikoak igueltan egunero egiten neure konture. Da gero behatzeetako ofiziala biharra egiten zen. Orduan zure preparazioa hori izaten zen? Ba, neu. Basora egiten zinen. Ordune partidu oiguna dien luzia ziren. Frontoiek ziren gomorokuen. Rosadunek eta latza. Pelotiek, labarik, pelotiek izon latza. Partidu asko luzio ziren, frontoiek asko txara. Oin gomoroko frontoiek, pelota be handizeu ziren, lehenguen. Eta pisu gehiago, edo pisu antzekoa? Pisue antzea beniko, baina lehenguek handizeu ziren, oine goma asko de pelotea. Horregi bote handoit da, eta hori arrebotera eta hon dau pelotea. Lehen arrebotera eta lantzin behin ondoa sarta euskero eta jote ben. Baina oine ez primera, tercera arrebotera hon dau. Pelotea dago, gombi dago pelotea asko.